Nevermore gazteentzako novela bada, eurak izan dira nire inspirazio iturria. Pertsonalki, interes handixarekin jarraitu izan ditut klimaren aldeko mobilizazioak, eta benetan emozionantea izan zen munduko kale guztiak gazte ikaslez beteta ikustia etorkizun hobeago baten bila, ezta? Nobelak apur bat daneti dauka, abentura, sentimenduak, borroka, ametsak. Nik nolabait gure izan dute espiritu hori, borrokarako grina hori liburu honetan erreflejatzea. Pele eta Naia izeneko gazteak dira nobelako protagonistak, mugimendu ekologistan murgiltzen die, argi daukate mundua hondatzen ari garela eta zerbait egin behar dugula berandu izan baino lehen, eta okurritzen zaie ekimen oso berezi bat egitea.